agerraldi honetara hurbiltzeagatik. Lehenik eta behin Maian Obenok, aurkeztuko ditut, ni Agurtzane Salaberri eta Usuriko alkatea, Irache Goiristain ere zinegotzia, Olatz, Orfelia eta Leire, eta beraiek dira Txirikorran bizi diren herritarrak. Beraz, lehenik eta behin egingoet, nondik hasten den proiektu honen ideia eta zen bide egin dugun orain arte, eta gero bizilagunek hartuko dute hitza, esplikatuko dute ere, azken hilabete hauetan ere zertan aritu dien, eta nola bizi duten ere Txirikorra. Eta gero dudaren bat balima dezue, saiatuko beha argitzen. Esan behar dugu guretzako gaurkoa badela mugarri bat Usuriko udalarentzat eta ulertzen dugu mugarri bat dela ere Usuriko herriarentzat, izan ere Txirikorda, belaunaldi arteko etxebizitza komunitarioa martxan dagolako herri proiektu garrantzitsu bat, herri proiektu ere eraldatzaile bat eta aitzindaria dela esango genuke alderdi askotatik begiratuta. Bai, gisa honetako proiekturik ezagolako gurean, Usurbien, eta ia ziur esango nuke, gisa honetako proiekturik ere ezagoela Euskal Herria. Geure artean behintzat eta horretik esaten dugu badela proiektu berritzaile eta aitzindaria bat zentzu askotan. Ezer baino lehen nola sortzen den Txirikorrako aukera. Hor kanpoan izan zate eta ikusten dezutenez, hau dana auzune berri bada, duela azken urteetan garatu den urbanizazio bat, garapen urbanistiko bat, eta garapen horretatik eratorrita udalak ekipamendu publiko bat eskuratzeko aukera izan zuen, eta beraz, erabakitzeko ekipamendu publiko hori zertarako erabili, egin zana izan zen, Usurbilgo behar sozialen inguruko azterketa bat. Eta ikusi zen, zeudela bi behar, zergaitik ez, elkarren osagarri bihurtu, eta bi beharrei ekipamendu beretik erantzunez. Alde batetik ikusi zen, Usurbilgo gaztek, eta esan nuke oroak Euskal Herriko gaztek, badutela emantzipatzeko naia, baina emantzipatzeko zailtasunak dituztela, arrazoi ugarirengatik, baina batez ere, etxebizitzaren merkatua, badakigu nola dagoen, zer nolako zailtasunak dauden etxebizitza bat eskuratzeko, prezio altuengatik, eskatzen diren baldintzengatik, eta batez ere, gazteek bizi duten lan prekarietateagatik ez. Eta beraz, emantzipatu gabe, nekez bizi proiektu aske eta buru jabe bat garatzea, eta beraz ikuste genuen ere behar horri nolabait ere erantzun behar geniola. Eta bestetik ere ikusi zen adinekoen artean badagoela bizitoki egoki baten premia duten pertsona. Bai bakarrik ezin direlako, gaur egungo gizarte honetan bakardadearen gaia esango nuke badela arazo sozial garrantzitsuenetariko bat, gaur egun bada eta areagotuko da, gehoz eta gehiago izango direlako bakarrik biziko diren pertsonak, baina bakardadea zaratago ere, esate denunean badagola bizitoki egoki baten premia, adineko asko, bizi direlako, irisgarritasunik ez zuten etxetan, herriko etxe bizitza zaharrenetan, edo handik gatu zaielako, bertan eroso mugitzeko zaitasunak dituztela, eta ikuste denun hor ere, bazegoela beste errealidade bat, ere horri erantzuteko premia zegoena, ez? Eta horregatik, iruditu zitzaigun, garapen urbanistiko honetatik eratorriko zen eraikin edo ekipamendu publiko horrek, bi behar horiei erantzun ziezakela, ez? Alde batetik emantzipatu nahi duten gaztei, eta konpainian bizi nahiko luketen adineko pertsonei. Eta gainera ikuste denun, bi kolektibo horiek bateratzeak izan dezakela ikusiko dugu, baina indar gehigarri bat, eta izan daitekela bi kolektiboentzat ere gainera
bizikidetza aberasgarri bat, seguru asko daukagulako elkarrengandik ikasteko, ez? Eta, hola erabaki izan, bi kolektiboak batzea, eta hortik beraz ere txirikordaren izena. Bi kolektiboak txirikordatu, lotu batzeko ideia, eta esan bezala hortik dator txirikordako ideia. Proiektuaren eduki nagusiak 2019 urte amaieran egindako parte hartze prozesu batean zehaztu ziren, eta esan behar dut, prozesu hartan parte hartu zuten orduko gazte eta helduek, prozesu horretan parte hartu nahi izan zuten herritarrek. Eta esan dezakedana da, prozesu hortan definitu ziren ia eduki guztiak, barne biltzen ditula egun jada martxan daukagun txirikordaren proiektuak. Bai alderdi sozialak, nolabait proiektuaren alderdi sozialak, eta baita ere hirigintzaren ingurukoak, prozesu horretan diseinatu zen aurre proiektu bat, eta aurre proiektu hori oinarri egin delako eraikina. Txirikordak 16 etxe bizitza ditugu dira, 4 dira 2 logelako etxe bizitzak dira, eta 12 logela bakarrekoak. Eta esan bezala, etxe bizitza hauek 2 kolektibori zuzenduta daude. 18 eta 20 urteko gaztei zuzenduta, eta beste 8, 75 urtetik gorako pertsonei zuzendutakoak. Esan behar dut, udalarentzat hau proiektu estrategiko eta garrantzitsu bat dela, izan dela eta izaten jarraitzen duela, eta hemen egin den inbertsio ekonomikoak ere, uste dut hori islatzen duela. 2 milioi eta 400.000 euroko inbertsio bat egin duelako udalak proiektu honetan. Eta esan behar dut ere, proiektu honek aurrera egin zezan ere, giltzarria izan zela Eusko Jaurlaritzatik bere garaian lortu genuen diru laguntza, 640.000 euroko diru laguntza lortu genuelako. Esan behar dut ere, horrek ekarrizun ere udalak berak sustatu ditu obrak, esan nahi ez, zein obra sustapen publiko bat izan da. Eta, amaiera nahi baino gehiago atzeratu zaitula. Atzerapen handiarekin gatoz, batez ere, lizitazio horretatik, irabazle atera zen kontratistarekin, izugarrizko arazoak izan ditugulako, obra amaiera asko komplikatu zaigu. Iazko ekaina urrian, esango nuken nik urria azaroan iriki nahi genuen, eta azkenean, aurten udaberrian iriki berri izan dugu, esan bezala izan ditugun arazo ingatik. Eta, gaur dauna, udalak kontratistari kalte ordainak exigitu dizkionak, obra honetan eta proiektu honetan eragin dituen kalteen gatik, eta ikusiko dugu nola bukatzen den, baina gaur alderdi negatiboak baino alderdi positiboak nabarmendu eta azpimarratu nahi ditut, baina egia da ere, izan ditugun arazoiek aipatu behar direla, batez ere arazoiek eragin direlako txirikorda nahi baino beranduago martxan jartzen. Esan dut lehen, 16 etxe bizitzea guztira, saiatu behar hasieratik belaunaldi arteko oreka bermatzen, hasierako helburua zen 8 eta 8 izatea, proiektu berri bada, esan dugun bezala, eta ikuskizun genen ere, bagenekin, denbora luzea pasatu dugulako ere herrian txirikordaren proiektuak gizarteratzen, eta gazteen aldetik ikuste genuen, beti sortu duela interesa, gazteak gehiago zirela txirikordan bizitzeko nahi adierazten zutenak helduak baino, eta beraz, eskenean proiektua abiatuko da, 10 etxe bizitza gazteekin bete dira, eta 3 etxe bizitza berez 4 ziren baino. Prozesu honetan esan behar da adineko pertsona bat hiltzaigula, eta beraz 3 etxe bizitza beteko dira adineko pertsonekin. Eta 3 etxe bizitza beraz utxik utzi ditugu, eta utzi ditugu utxik apropos 3 etxe bizitza horiek direlako adineko pertsonentzat bideratutako etxe bizitzak.
Eta beraz, gaur iragarri honetan, ikusita jendea hemen dagoela bizitzen, eta berriro ere kolektibo horretan sortu du halako interesa txirikorra, zabalduko degula epe bat, hilabeteko epe bat zabalduko degula, adineko pertsonei aukera emateko, izena emateko, eta esleipenak martxan jartzeko. Nola esleitu diren etxe bizitza jakiteko, Lazkago gazteen eta adineko pertsonen kolektiboak, gaztei zuzendutako baldintzak batzuk ziren, eta adineko pertsonei zuzendutako baldintzak beste batzuk, eta esleipenak ere modu ezberdinetan egin dira. Gaztei zuzendutako gazteen baldintzak, askotan esan dut zaila dela zer den eta zein den gaztea zehaztea, baina adinak fikatu behar diren, 18 eta 30 urteko adin tartea jarri denun ulertuz adin tarte hori dela emantzipaziorako adina. Gazteen kasuan egonaldian mugatua da, 5 urterako esleitzen dira etxe bizitzak, eta errentak ere diru-sarreren arabera finkatzen dira, hasieratik lehen aipatu dudan prozesu horretan, ulertzen zen pertsona baten diru-sarreren 15% izan beharko lukela etxe bizitzara bideratu beharrekoa, eta hori izan da aintzat hartu dena ere orain alokairuen zenbatekoak definitu direnean. Eta adinekoen kasuan 75 urtetik gorakoak, eta egonaldia kasu honetan ez da mugatua, bai adinekoen kasuan 5 urterako esleitzen ditugula etxe bizitzak, eta 5 urtera etxea esleitzeko egoerak bere horretan jarraitzen badu, eta hemen bizitzan jarraitu nahi badute, hemen bizitzeko aukera izango dute. Helduen kasuan ere pentsioaren arabera, norberaren pentsioaren arabera, irizpide berdinekin finkatu dira, eta hemen badago gazteen kasuan ezin dute jabetzan etxe bizitza bat izan, normalean etxe bizitza publikoetarako baldintzetako bat izaten da. Helduen kasuan ez dugu hori irizpide hori jarri, esan asko izan dezaketelako jabetzan etxe bizitza bat, baina bai finkatu dugula, bea ordura arte bere bizitoki izan den etxe bizitza hori, parke publikora ateratzeko bete behar, eta nahiko genuke hor gaude ikusten nola egin, baina etxe bizitza hori ere bideratzea gazten emantzipaziorako. Eta beraz hor ikusten dugu beste zirkuito interesgarri bat ere sortu daiteke. Etxe bizitza hauek jabetza Eusko Bilbo Udalarena da, etxe bizitza publikoak dira, etxe bizitza dotazionalak dira legez, eta etxe bizitza hauek usteko modua errentamendua edo alokairua da. Eta alokairu hori edo errentamendu hori bi modutan ordaintzen dute, alde batetik dirutan, nengo alokairuak dira 90 euro eta 300 euro arteko alokairuak dira, baina gero hilabetero ere txirikordaren izaera komunitarioa denez ere soilik espazioz komunitarioa, uste denun txirikordako bizilagunek ere oroar komunitateari ere ekarpen bat egin beharko lioketela, eta beraz zehazten da ere bai esan bezala, dirutan ordaindu horrez ere lan komunitarioak egiteko bete behar bat finkatzen da, hilero 8 ordu. Hori nola kudeatu, hori txirikorra komunidadeak berak kudeatuko du, eta horretarako sortu dute ordu banku bat, eta pixka guzti hori nola egin zehazteko. Baina zentzu horretan ere bada zerbait berritzailea, normalean etxe bizitza publikoetan ez delako halakorik egiten. Lehen esan dudan bezala, kolektibo bakoitzak bere sarrera baldintza espezifikoak izan ditu, eta etxeak esleitzeko modua ere ezberdin izan. Gazteen kasuan zozketa bidez egin dugu, eta adineko kasuan baremazio sistema bat sortu genuen, hor jarri ziren adierazle batzuk, ikusteko pertsona bakarri bizi da, zein dan bere etxearen egoera arkitektonikoa, irisgarria dan, egoera ekonomikoa, mendekotasunen bat baduen, hor finkatu ziren adierazle batzuk, baremazio bat egiten da, eta gizarte zerbitzu edo gizarte langinen txostenaren bidez esleitzen dira etxe bizitza hauek. Eta esan behar dut hori etxe bizitza hauek ja iazko maiatzerako esleitu zirela.
Eta esan berret ere, Txirikorda ez dela proiektu isolatu bat, Txirikordaren proiektuak ere erantzuten diola Usurbilen eraikitzen ari garen zaintza ekosistemaren barruan kokatzen den proiektu edo ekipamendu bat dela, ez. Ere urte luze damazkigu zaintza ekosistema hori eraikitzen, pertsonak argaz duen arreta eredu komunitario bat eraikitzen ari gurean, non zaintza beharrean dauden pertsonen nahiak erdigunean jarriko ditunak, eta behar horiei komunidadeak eskaini dezaken horretatik ere erantzun nahi zaionez. Eta beraz, ulertzen dugu ere Txirikorda badela zaintzarako espazio bat, Txirikorda badela ere ikartzaintzarako espazio bat, eta zaintzari ere prebentziotik heltzen dion espazio badela, eta Txirikordako bizilagunak ere ikusiko dugu zer eta nola, eskoren ikan ere hitz egiteko daudelako, baina nahiko genuke ere zaintza ekosistema horren parte eta ekarpena egitea ere zaintza komunitarioari. Eta hemen lehen osan du gerta daiteke adineko pertsonak, momenturen batean, bere egoerarengatik, dependentzia arazoak dituztelako, ezin badute jarraitu hemen bizitzen, justu hemen gorazio badago egurtzegi badaren makiak kudeatzen duen zaintzadunen etxe bizitzak, aukera ematea ere, Txirikordatik atera behar badute bere zaintza beharrak areagotu direlako aukera izatea gero egurtzegira juteko. Ez horregatik diot, kokatu behar dugula ere Txirikorda eraikitzen ari garen zaintza ekosistema honen barruan, egurtzegi ere Txirikorda bezala herriko zaintza ekosistemaren parte izango den, beste ekipamendu garrantzitsu bat izango dela. Espazioak esaten dugu dela, aipatu dugu belaunaldi artekoa, eta esaten dugu dela komunitarioa. Komunitarioa zerbait Txirikordak bi espazio mota ditu etxe bizitzak, esaten diguna espazio pribatua, norberak bere etxe bizitza propio izango du, eta gero izango ditu espazio komunak, hau esaterako espazio komun bada, espazio komunitario bat da, pentsatu ziren espazio hauek belaunaldi arteko bizikidetza kolektibo hori egitea ahalbidetuko duten espazio. Gaude horietako batean, sukalde eta jangela komunitario batean, beran dago egongela bat, daude terraza, daude argitzeko tokiak, pixka bat esan bezala bizikidetza kolektibo hori garatzen lagunduko duten espazio. Eta gero ere badago beran, ikusiko duzue, erabilera anitzeko gela bat. Gela hori ere bi helbururekin diseinatu zen bere garaian, alde batetik Txirikorda komunitateak berak antolatu ditzazketen jardunak egiteko, baina beste alde batetik ere Txirikorda ere nahi dugu komunitatean noski txertatuta egotea, auzune honetan txertatuta egotea, eta beraz inguruko auzotar eragileek ere erabiltzeko aukera izango dute gela hori, eta gela horretatik eratorritako gastuak nolabait esateko hori udalak hartuko ditu bere gain. Eta espazioaz ari garelarik, aipatu nahi dudala aurre proiektua LZB arkitektura taldeak egin zuela parte hartze prozesu hartan, eta uste du benetan bete-betean asmatu zutela eraikuntza proiektuarekin, Txirikordak sustatu nahi dituen helburuak eta balioak lortzen laguntzen du espazio batek edo beste batek, espazio baten diseinuak edo beste batek, eta nik Txirikorda bada benetan hirigintza feministaren adibide bat, eta hori zortzaio aurre proiektu hori egin zuen taldeari, eta gaurko agerraldi hau ere baliatu nahi nuen hori nabarmentzeko. Eta nik, nire aldetik bukatzen juteko esan, momentu batean esan dut, etxeak iazko maiatza ekainean esleitu genituela, eta hor guzti hori ordenantza ezberdinetan arautu du udalak, eta hor zehazten zen etxe bizitza esleitzeak ez zuela esan nahi zuzenean etxe bizitza kontratu bat egin zela. Ikusten zen beharrezkoa komunidadeak berak prozesu propio bat egitea. Azkenean zozketa edo baremazio bidez
duen artean ez horrekastez. Eta bai ikusten zela beharrezko prozesu propio bat egitea, bat elkar ezagutzeko, komunidade hori sortzeko, komunidade hori josteko, eta hemengo txirikordaren barne funtzionamendua, bizikidetza arauak, lehen esandako orduen bankua eta bat, hori dena eurek diseinatu dute, beraie garatu duten prozesu bat edo. Eta esan behar dut, prozesu hori ere giltzarria izan dela eta izaten jarraitzen duela. Prozesu horretan bidelagun izan dugu Zabaluz kooperatiba, Garazi, hortxe dakau, eta beraien lana eta dinamizazioa ere, giltzarria izan da ere, lanketa guzti honetan, eta nire aldetik ere, Garazi eskerrak, egindako lan guztian gatik.